Kaixo, piratatxo maitea. Beti bezala berandu eman didate zure gutuna. Baina sekulako poza hartu dut. Zaude lasai. Loreak jaso ez baditut ere, haien lurrin goxoa iritsi zait. Kartzelako zuzendariari idatzi diot, eta esan diot alperrik ari dela gure mezuei trabak jartzen. Gure maitasuna ezin dutela eten. Gaurko eguna borobila da. 200 egun pasatu dira, ni atxoilotu eta banandu gintuztenetik. Horregatik diot borobila dela, baina egia esan niretzako beti bezain karratua da. Hemen barruan dena da karratua, eta leiho karratuetatik ez da zerua ikusten. Zoologikoan bezala banatzen digute janaria, metalezko plater karratuetan. Gaur, kurri arroz nazkagarria. Patioan, pinponean aritu gara eta berriro ere, Asti eta biok irabazi dugu. Badakizu, Astik zure adineko seme bat du. Jadi du izena eta oso urruti bizi da. Ondoren 10 minutuko dutxa beroa hartu dut eta txorrotaren azpian, piraten abestia kantatzen aritu naiz oihuka. Euria azten badu nire errua izango da. Atzo sekulako posa hartu nuen. Lora irratian zure ahotsa entzun nuenean. Eta euskaraz gainera. Lagun onak dira irratikoak, egunero helarazten dizkidate mezuak eta dantzan jartzen nauten abesti politak. Ostiralero entzuten ditut kanpoko lagunek botatzen dituzten etxafeloa, eta elkartasunaren kolorez margotzen da zelda iluna. Horiek ere piratak dira gu bezala. Orain abokatuarekin bilera daukat. Bihar Urmasi bandaren kapitulo berri bat marraztuko dizut. Ea oraingoan garaiz iristen zaizun. Itxasontzi bete musu. Asko maite zaitut, amatxo nekane.